Zer dugu gazteok esateko? Ahotsa duten 3 gazte, Maialen, Aizea eta Ningra. Irratian bata, musikan eta rapeatzen beste biak, ahotsaren uinekin eragiten dute beraien inguruan. Eta eragitea izan dute ardatz solasaldian, gaztetasunetik eta tresna guztiekin. Etengabeko mugimenduan dagoen mundu honetan, pausa bat pentsatzeko. Gazteon ahotsari buruz hitz egiten dugunean, uste dut garrantzitsua dela kontuan hartzea edo behintzat atzera egitea eta ikustea urte guzti hauetan gazteon inguruan hitz egin denean, nola hitz egin denez, medio hegemonikoetatik eta medio komertzialetatik eta gure kolektiboa, gazteon kolektiboa nola erabili duten beraiek ere ideia konkretu batzuk jendartean zabaldu ahal izateko eta horretarako baliatu izan dute askotan gure kolektiboa. Orduan uste dut horri buelta bat ematen saiatzeko aukera oso ona dela gazte proiektu komunikatiboak sortu izan urte guzti hauetan, gazteoi dagozkigun gaiak gu protagonista izan da lantzen direlako, ez? Bai guri dagozkigun gaiak gu komunikatzaile bezala, baina baita ere beste gai batzuetan. Uste dut garrantzitsua dela gazteen perspektiba txertatzea beste gai askotan ere. Hori lehen izan duzun, komunikabide hegemonikoetatik gure ahotsa azaleratu da, baina ere nik uste komunikabide hegemonikoak erabili izan direla ahots hegemonikoak gehien bat plazaratzeko, ezta? Eta lehen egon naiz elkarrizke batean hitz egiten ahotsari buruz eta abar, eta hori hausnartu egin dugu nola hegemonikoak ez diren gorputz eta komunitateen ahotsak botere ekonomikoek eta masa komunikabidek nola isilarazten dituzten, azkenean ahots hauen presentzia hutsak ja kolokan jartzen duelako sistema edo doktrina bat, no? Osa, adibidez gu emakume izateagatik eta gure ahotsa publiko egiteagatik eta bar, ja bagaude gure esleitzen zaigun rol isil pasibo horretatik aldentzen, eta guzti hori ez zaio interesatzen sistema elikatzen duen komunikabide bati, ezta? Orduan, testuinguru horretan ikusten dugu beharrezkoa gure realitatea edo orokorrean hegemonikoak ez diren ahotsen isla izango den komunikabide berri bat sortzea, neska, zein gazte, zein arrazionalizatu bezala ditugun problematika guztiak mahai gainean jartzeko. Azkenean da pixkat gu izatea protagonista, ez? Osea, guri eragiten duguna eta guk egiten dugunean gu izateko protagonista eta ez etortzea inor gure horretaz baliatzen euren onurak ere lortu ahal izateko. Hori da, gure problematika mahai gainean jartzea eta guk azaltzea. Zer daukagun edo ze behar dauzkagun, ez? Gero baita musikaren inguruan hitz egiten, ez? Edo sortzeko momentuaz hitz egiten, baita gertatzen dena da, batzuetan pentsatzen dugula zer dauka pisu gehiago, ez? Doinua edo transmititu nahi dugun mezua. Eta nik uste, edo nire ikuspuntutik da, ni ustez doinuak izan behar duela garrantzi handi bat, ze azkenean jendea erakartzen duena hori da, ez? Baina baita ere, printzipala eta transmititu nahi duguna dela mezua eta jendea geratuko dela zure mezuarekin, azkenean, orduan uste dut horrek pisu gehiena daukala. Nik uste zu bezala, mezuak izan behar duela pisu gehiena, baina nik uste gaur egun doinuari ematen zaiola kristongo garrantzia. Nik uste gaur egun doinua gaientzen dela, azkenean jendearen helburua delako sortzen duen hori saltzea, no? Orduan egiten ditu doinu oso itxaskorrak, letra osnerketa handiri gabeko letrak eta abar. Eta nik uste gure helburua beti izan behar dela letrari garrantzia, berebiziko garrantzia ematean. Nik nire kasuan egiten dudana da letra gaiendu eta gero doinua erabiltzen dut, baina modu bat, doinua erabiltzen dut nire mezuak zabaltzeko. Kontatzen duzue zerbait, edo letran zerbait kontatzen ari zarete,
eta bada lehen aipatu duguna, ez? Ze posizioetatik, ze gorputzetatik, ze realitatetik, ze problematika berezi horietatik abiatzen den, kontatzen den hori, norengana eta zer eragin nahi, zer eragiteko asmo batekin ere, ez? Hori da. Eta ez da maizua bakarrik igual baita, osea, ja, hasi bagara, gu biak adibidez, ez, abesten eta eszenatoki batera igotzen, ja, hori mezu klabe bat da, eta da, begira, bi neska gazte, ez, igotzen direla eszenatokira, bere lekua hartu dutela, eta espazio hori okupatu dutela, hori kriston mezua da baita. Ze askotan esaten digute, batez ere, bueno, ez dakit zuri edo niri askotan esaten diate, baina ez duzu zertan mezu politikoak bakarrik idatzi behar. Baina, en plan, egiten duan guztia, emakume eta razializatu izate gutxagatik ja da politikoa. Osa, mikro bat hartzea edo, egiten adalakoa ja da zeo zer politikoa, ja nago zeo zer egiten hegemoniaren kontra, ez da? Orduan, horixe. Azkeneko urteetan, sare sozialak eukidute kriston goraka da ez, eta sare sozialak nik uste dut badela irudiaren elementu horrek ere ematen diolako, badaukalako bere, ez dakit, zerbaitera kargarria edo jendearentzako eta hartzaileentzako, baina, eta jende asko planteatzen du, sare sozialak versus irratia, bi mundu desberdin izango balira bezala. Nik uste dut ez direla kontrajarriak. Eta uste dut bata bestea ere, izan daitezkela ez, elkarrekin garatu daitezkeen bibide. Euskarriak desberdinak dira, baina irratiak gaur egun ere oraindik jarraitu baldin badu, zerbait eukiko duelako izango da nik uste dut, ez dakit, baina hor, badago azkeneko urteetan gainera, azkeneko urteetan edo orain dela ezer gutxitik, fenomeno bat, soinuaren bitartez egiten diren baliabideek ere gero eta pixu gehiago daukatela, ez? Adibidez, podcasten munduak, ez? Izan daiteke agian edonoren eskura dagoen euskarri badelako, edonork erabili dezakelako, agian izan daiteke. Uste dut gainera interesgarria dela, ze orduan komunikatzaileen panorama zabaltzen da, beste iritzi eta hots askoz gehiago ere entzun daitezke eta gaur egungo baliabideekin zabalpena izan daiteke kristona, ez? Baina uste dut, eta bueltatzen naiz lehengo ideiara, sare sozialak eta irratigintza, eta irratigintza, kasu honetan igual podcastgintzara begira gehiago ere, ez direla bat ere kontrajarriak. Eta bata bestea lagundu dezakeela eta biek batera bidea egin dezaketela. Gazteok bai markatu beharko genukela musikaren norabidea. Kontuan izan da lehen konbindatu duguna, osea, musika daukala kristengo dimentsioa gorengo gizartean eta jendeari iristeko gaitasun asko. Gazteok igual horretaz baliatu gaitezke gure mezuak zabaltzeko eta gure problematikak mahai gainean jartzeko, ez da? Gazte bezala bizi dugun problematikak mahai gainean jartzeko. Nik uste probetxu atera dezakegula hortatik. Baita, eta ikusten da baita, ez? Nolabait gure estiloan, ez? Rapan aspalditik edo kasu askotan gertatu izan dena edo kontatzen dutena da droga eta armen apologia eta mezu batzuk ikusten dituzunak, eta uste dut aldatzen ari garela edo Euskal Herriko gazteok aldatzen ari garela zentzu honetan musikak daukan hori da. Ez? Nolabait mezu politiko bat edo zerbait kontatu nahi dugula eta proiektatzen dugu letretan eta uste dut aldatu dela guztiz mezu hori. Erabili beharko genituzke euskarri, gure eskura dauden euskarri baliabide, molde, bide guztiak gure ahots hori zabaldu ahal izateko, gugandik zabaldu ahal izateko ere gure ahots hori eta moduren batean alternatiba bat ere, proposatu ahal izateko, horretarako prest baldin bagauden noski, baina bai, bide guztiak arakatu beharko genituzke, edo saiatu behintzat eskura daukagun guztiarekin aurrera egiten. Bai. Nik uste dela dugun bide bakarretako bat, ezta? Osea, herri mugimenduko komunikabideak eta bar erabiltzea. Osea, nik uste gure musika egiten dugun bitartean, sistemaren kontra egiten duten mezuak zabaltzen dugun bitartean,
komunikabide hegemonikoak ez dituztela gure ahotsak zabaldu nahi izango. Orduan, Eta da baita Maialenek esan duena, ez? Eta elkarrelikatzea komunikabideak eta herri mugimenduaren ahotsak, ez? Eta berdin, gazte mugimenduan ere, ez? Gazteon esparruan, gazte mugimenduan, gero gazteon gandik atera daitezkeen 1000 proiektutan ere. azkenan guztiok laguntzen diogu elkarri, beste batek ez digulako lagunduko kanpotik. Ez diogulako interesatzen. Orduan, hori izan behar da hartu beharko genuken bidea. Eta hor ikusten da, antolakuntzaren eta elkarzaintzak daukan hori, ez? Azkenean guztion artean indartzen garela nolabait, eta hori oso polita da.